askorentzat oso ezaguna izango da, beste batzuentzat ez, baina agronomo, paisajista, nola baita aurkeztekotan, Jakoba? Bai, nahizuna. Zer dauka mundu horrek hainbeste txunditzeko? Konta iguzu? Bueno, landariak, pentsa. Zuek horratxo izateleno, la rosataz eta... Gora eta beherata. Pentsa. Ez, mundu izugarri bada eta, bueno, ez zerrez ginateke izango landari landuko ez bagenduke. Landarian lantzetik dator kultura guztia, ez da? Kultura hitza nondi datorren maldakizu. Ez, konta iguzu behire, ja behin ikasten hasita. Kultura da kultibare. Bida. Lantzia, lurra lantzia da, kultura. Beste guztia haitzekik dira. Ni beti esatez, hemen kultura idazliak, musikarik, olerkarik, lan egin dezaketela, baten batek elikagaiak egiten ditulako, edo lurra lantzen dulako. Eta dana horti datorkigu. Noski. Astero zer ekarriko diguzu eta zer helbururekin, Jakoba? Bueno, nik hainbeste gauza lehoke honea azaltzeko, ez? Baina pentsatzen dut garrantzitsuna dela beti zerbait ikastia, ez da? Baratza dala, basua dala, lorategik, frutarbolak, bueno, izugarrizko mundu zabala da landariana, baina ni saiatuko naizena da, fenologikoki, hau da, garaian garaikoa eta sasoian dauden gauzak azaltzen, Instagramen argazkin bidez eta jartze ditugunak, edo jendeak egiten ditun galderak, eta bar. Eta gero baita ere horri lotutako hitzak eta jakintza izugarri badago euskeraz eta euskaldunok landutakoa, eta nik uste merezi dula zabaltzia. Bai, hori zugutzen saiatuko gara. Jakoba, Euskal Herrian landareren bat ezaguna baldin badago hori Gernikako arbola izango da seguraski? Bai, famatunetakoa izangoa, bai. Irudi batzuk daude gaurkoak eta ikusi egingo ditugu. Gaurko egunez urtero landatzen dute Gernikako arbolaren kimu bat eta aurtengoa NKOHaren Azurmendi jatetxean jarri dute. Gaurko eguraldia, Jakoba, ona ote da landatzeko? Egualdia baino gehiago ze lur giro izango dan, ez? Horrek arduratzen hau, gaur seguru lurra patxa-patxa indazeola, lurra urazetuta, eta hori ez da oso ona landaketak egiteko. Baina, garaiare bai joa eta itezkeoz, inbierra do, ez? Alare, astelenian hilgoran sartu ginen eta ez da egunik onena. Ez dakit egun jakinan gatikan egiten duten, gaurko 14 gatikan egiten duten, baina urrungoan behidatu berko liekete hilberan egitiai. Baratzeko sekretuak ekarri dituzu ez da, argazki bidez? Batzu, bai. Ikusiko ditugu? Ia ba. Oazen. A ber, zer daukagun hemendik? Hau da, oaintxe daukagun paisaian gauza nabarmenenetako bat. Eta da urritza loretan. Urritza euskaldunontzako Gernikako aritza baino garrantzitsuagoa da. Bai? Egunen batien itzengo dugu horre buruz. Baitare. Eta urritza oaintxe dago lore puri-purin. Eta hau dia lore harrak, lore gerbak bertatikan ikusiko ditugu, eta dia olako zintzilikarillo batzuk bezala, ikustezu. Habida, ze ondo antzematen. Eta horiek polena askatzen dute. Hauen helburua da polena askatzia, hau da lore harra. Urritzak daukan ezaugarri berezinetako bat hori da. Eta da, bisexuak ditu, landare gehienak bezala, hermafroditak dira, ale guztik, landare guztik, baina loriak bitan banatuta ematetu. Hauek dira harrak, eta ondoren ikusiko ditugunak dira emiak, hauek. Eta emiak oso desberdina dira. Ostotxoak nola atetzen zaizkion? Ostuen begi batzen puntan, punta gorrilloik ikuste ditugu. Eta punta gorrilloik, gerba edo zintzilikaio harra horiek askatzen duten polena jaso behar dute. Horiek jaso egingo luketena. Hori da. Jasoko dute hor, hau da hemen nabarmen ikusten da, jasoko du eta fruitua begilaren barrun gehatukoa, eta gero, ostoz eta jazten danian udaberrin, ostuakin batea ateako dira fruituak. Orduan oso ziklo bitxila daka urritzak. Eta nabarmenena hau da. Lehenengo lore harrak emango ditu, eta gero lore emiak. Orduan harrak beste batzuk polinizatuko ditu, eta emiak ingo duna da beste batzuk askatzen nahi dian polena beak jaso, nasketa sexual hori burutzeko. Baratzearen bueltan ere, magina bat ikasteko gaude. Maira, joango gara, Jakoba, ze astero ere hitz bat ekarriko dugu. Bai, saiatuko gea.
bai landariakin edo, bueno, landarien inguruko kultura honekin lotutako hitzen bat aberri ikaste dugu. Eta, bueno, batematek erakutsi nahi baldin badigu ere, aukera ere badago, parte hartzeko Jakobari konsulta egin nahi baldin badiozue, atera kontuak saioan daukazue, aukera 3 modutan, helbide elektronikoan, WhatsApp bidez baita, eta Twitter bidez ere bai, eta Jakobak eta konpainiak daukaten bizibaratzea.eu satarian ere bai. Bai, horre bai, eta gero Instagramen ere, olako landarian historik jartze ditugu, jendia lotu daiteke eta ikasi historioik edo berak ere jarri. Proposamenak ere bai. Hori da.